honetan batez ere netzako ikasteko esperientzia izan, profesionalki oraindik ezakan esperientzia asko eta gaina dakaten bakarra da ba sozial tarrelako arloetan ez dialan ere interesantienak. Orduan ni banekin naiz ta ez asko jakin aurretikan netzako esperientzia ona izango zela zeik hemendikan ikasitatako naiz. Baina bai lehenengo egunean igual aurkezpenak egin genitunen gelditu nintzen, ostia, ba, hemen dago kriston jendea, ezakize mat urte, ezakize telebistan, eta pentsatzen, bueno, ba, nio hain dikan ikastu nago. Baina, ja, igual, bigarren egunetik aurrera ikusi nun deno dazkaula gauzak abortatzeko, eta igual, txorakeri bat da, baina, glori etorri zanean, ba, oza, bidoi arlo barruan, beha igual da esperientza gehiena dakana. Eta ez ekin, tipo, Google Plus erabiltzen, niretzako igual txorakeri bat dala, eta igual nire 12 urteko jo barentzako bai txorakeria da. Baina, esaten, bueno, ba, igual, hau ez dan espero. Nik enun espero horreleka gauzak aportatzeko aukera egiteko nila, baina. Hoi, denok dazka gaule ikuspuntu berdinak, eta hemen honea etorri geha gauza ezberdinak jakin da, eta man komunian jarretarakoan asko laguzte gola bat abesteai. Eta ja, gidoian barne, ondo ikuste azkenen gelditu den taldea, oza, naturalki sortu dela, ze, hoi, mugutin da jendea talde batetik amestera, baina azkagu profil nahiko desberdinak. Eta ni adibidez, ba, igual oso kreatiboa naiz, baina ez dakat inolako ordena, eta Gloria eta Olat, behaiek dira asko ze, igual, produktio aldeko gehiago, tipo, a ber, hau behar dugu, honek priori daka, eta, oi, jo irakasle bezala papera, nahiko ondora mateu irakasle ez izatia, oi, uste digula guztiz, oza, batutan gehiago, en plan, ez, jo, hau behar dugu. Eta, oi, zakit, oso, nik uste dut oso ondo funtzionatu dela. Eukidula momentu bat bakarrikan moldatzeko eta oain gauden bezala iristea ondela momentu bat ez dela horren ondoa izan, baina oain ikuste oso ondo izala.